Espertutean egun guztietan sartute eta lan, eta koinen dune pilare hilo batxu, guria, atutxa. Eta 11 urtegaz barraixe bitiken pasioan eta umeak urte bi edo lan pilare, eta horra pasioan plazakotzera arte. Eta zirenak hasi ziren. Eta orduen janozten emoten denporia umeagaz ara joatea. Dana karrakalde bat sartu nintzen horreixe refugia tximelarren azpien dauenara. Eta horrezia etiko inozten, lo demás, ni inoz bezira, piti bezira antxika dutenaz, eta zero inakiko etxekoape, antxil garrala biok. Ez ki, holango guzek iziten ziren, esan bez. Claro, errekaskinen hemen hori etxegorri, Kastillona esaten jakona, hor algo bat, azkenengo baia. Eta bestia, baizin zan, honek kolumpiotazen lekuen edo lan, Einde, hortzeia lekuen. Bombia joz izanean, niebonen zen beste refugioan, esan dut zut, antximelarren azpikoa, antxegonen zen nire hilo batxuegaz. Eta bombia joz irduen ganek danak bildurtute, jakin gendun guri edo ondoan diretzela, ez? Eta none, pasizan ez da 10 minutu edo bomba botata gero, edo gehiago igual apurbet, eta urten zeurin handik, eta gure refugiora sartu zen Rosita Beitia. Hemeko tximelarren behan bizizan. Eta beren alabatxugaz, Josefita izena, buruen dekotzaton dino. Holango, urte inguruko edo gitxi hau, urte bi igual. Egon zan aregaz, errefugioan, dinezuten moduen, hemeko errefugioan, Hemekoan. Eta sartu ziren gurera Manu Carrasco eta Rosita Beitia. Beteta guzti zeutze zurie, bueno, polvo, ez ezetuteko moduen, eutze zuride, arpegita dana zurituta. Eta zagatak eta negarrez. Eta nortzute zonek eta bildurtute danok ondoan, eta nire ondoan egon ziren Rosita eta Manu. Eta Rositak hor liburuen epinten dute, negarrez eta zagataka esateuen, ay, le he tenido mis brazos y me ha arrancado el tiro, me ha arrancado la hija Josefita. Urren esplosiñoagaz, berari txakon paseu ez, bai alabatxueki buena ondoan, eskapeiakon. Hilda, claro, zenzonen.